lan berezi bada eta hori nahi dute, lehenengo gauza eskertu e, topikek egin duen e, lan hau. E, ben, derekin ikusten duzun bezala idoia otegi, e, idoi hautegi, e Cruz eta June Berriko daude, e, eta beraiek egiko dute aurkezpen sakona. E, Baina nere aldetik bai esan, e, bueno, e, lan hau ume txikiei bideratutako lan badela eta gainera ba bueno e, murrizketan e, e berrerabiltzean eta biziklatzean e, bueno oinarrituta e, dagoen lan badela e? gainera e, Tolosako e, nazioarteko txotxongilo jaialdian aurkeztuko da igande honetan eta itiri jaizeneko e, jaialdia eta e, azken finean Gipuzkoako soko e, e, ikastetxetan e, aukestuko den lan bat, edo saiatuko gera, e, leku guztitara iristea eta lan bat, e, aukestuko den lan bat izango da. Eta besterik gabe, eh, esan bezala eskertu eta ja e, neraldetik neraldetik ba hitza emango diote idoia otegiri eta bueno, eh, eta gero ja eh eta baitunek eh, aukestuko dute lan hau, eh. Bueno, decía simplemente que Eh, no voy a repetir, eh, bueno, es, un, es una novedad en, el, en la Semana de la Prevención, este trabajo, es un trabajo que lo hemos hecho con muchísima ilusión, que en su día cuando hablamos con el Topic, pues vimos la posibilidad de que utilizando, utilizando en el buen sentido de la palabra, el, bueno, el buen hacer del Topic y además una figura como Mariona, tan querido por los niños guipuzcoanos, pues bueno, que era, que era un canal ideal para, para llegar a esos ¿no? a esos niños eh, los más pequeños y poder hacer un trabajo, pues en este caso con un vídeo magnífico que luego tendremos ocasión de verlo, que lo presentarán tanto Yune como Carmele y, eh, y que bueno que este domingo pues verá, verá la luz dentro del Festival de Marionetas eh, de Tolosa, ¿no? Festival Internacional de Marionetas de Tolosa, Titirijai, y bueno, pues para la Diputación es un honor. Y también pues, haber concatenado precisamente la Semana de la Prevención contando con los, eh, con los más pequeños, ¿eh? que había un hueco ahí que no lo teníamos cubierto, y con un, de un modo muy amable, como lo veréis, y, y bueno, pues como lo presentarán ellas no, voy, no me voy a extender. Y ya sin más, Ido, ya te, dejo, te dejo a ti la, la palabra. Bueno, yo por mi parte, eh, dar las gracias a la Diputación por, por la confianza que nos han otorgado al, al, al confiar en nosotros, valga la redundancia, a la hora de, de hacer este proyecto. Y, y bueno, que para nosotros eh, supone el, el, bueno, el demostrar que, que el TOPIC, que el potencial que tiene el TOPIC, ¿no? que además de, de poder, de, del potencial artístico que, que lo venimos demostrando día a día y el potencial que tiene desde el punto de vista pedagógico, eh, también lo que se puede hacer en el, en el campo medioambiental como lo podemos hacer en otros, en otros aspectos. ¿no? Y bueno, eh, dar las gracias por esa confianza que, que habéis demostrado, eh, José Ignacio y el Departamento de Medio Ambiente y espero no, que, no, que no defraudemos. Eh, vamos a, En este proyecto eh, desarrollamos eh, un potencial que tiene el Topic muy importante, que bueno eh, tanto Carmele como Yune creo que lo van a explicar, pero es eh, el Platopic, que es un proyecto que tiene distintas fases y que, bueno, que ahora dejo la palabra a Carmele y a Yune para que lo expliquen y bueno espero que que lo disfruten los niños y que y que y que bueno que cumpla el objetivo que tiene gracias vale sando ten bezela proyectua neikopotoloadá vale proyectua iru faseta ne dobanatu kodegu así era copro negunai sango da saroren ogaita seyan bertanta hierbati sango da video a proyecta tu kodá eta bueno ya sortu taka de reñua que do zona chua que do y kusiko hituste tallerro retan parte en aurrek. Gero, honei jarraipen ematen dio, titiri jai jai aldira urbilduko diran ba, ikastetxe guztiak, baita ere, en, erreinu ez gain bideoa ikusiko dute, ikuskizunatik ikuskizunera eguerdiko tartetxo bat izaten dute, eta tarte horietan pasako dira, ba, guk ja jarri ditugun gunez berdinetatik bideo hau ikustera. Bertan izango dira, ba, inguru giro arloko teknikariak eta gaiarekin pixka bat sakontzen edo lagunduko die. Bai, bideoak laguntzen du pixka bat, bai, erzeklapenaren inguruan, murrizketaren inguruan, eta horren inguruan lantzen, lantzen den gaia edo da. Bai. En ordu ematen diogu tailerrarekin, jaialdian pasako dira hogeita mairu ikastetxe, gipuzkoako hogeita mairu ikastetxe, eta izango dira baitere ber bi mila bosteun eta laro gehi Bai? orduan aur guzti horiek, batzuk egun guztirako etortzen dira, orduan en, ikuskizun bat eta bestearen tartean daukaten tarte txorretan ikusiko dute bideoa proiektuari hasiera emanez, eta beste batzu goizeko saioera etortzen diranak bakarrik, hauek ikastetxean bertan bideoa bidaliko zaie eta ikastetxean bertan ikusiko dute ba, e, murrizketa, birtziklapena eta honen inguruko bideo edo proiekzio. Mariona grabatu duena, bueno, atzean ikusten ari garan bideo hau. Bai, da pixka bat lehenengo fasea edo, ez, zipiri jairen inguruan egingo deguna. Horretaz gain, bideoak ikusteaz gain, topiken bertan, topikeko arkupean, daude erreinuak edo deritzotena, gude itzena hori jarri diegu, ez erreinu espazio batzuk, en espazio bakoitzak en bueno bat da organikoa, erre, en organikoaren erreinua, bestea da en paperaren erreinua, en ontzien erreinua eta azkenik e, errefusaren erreinua. Bai, bueno, erreinu zer dira edo eta umeek zer egin behar dute. Erreinu bakoitzaren kanpoan egongo da eduki ontzi bat, orduan umeak eguna pasatzera etortzen direnean eta e, entitiri jaira etortzen direnean, bueno, beraien bazkari ekartzen dute, beraien amaiketako ekartzen dute, guk nahi deguna da bereiek sortzen duten zaborrori, hori, bai, bueno, ikastea bazein zein bota behar dituzten, eta beraiek pixka bat egunean zehar sortzen dituzten en material guzti hori edo ondakin guzti horiek zaborrontzi eh, edo edukiontzi horietan sartzea. Bai, behin sartzen ditugunean edukiontzi horietan en, transformazio bat bezalakoa pasatzen da, tubo bat dago ikusten da nola zaborra gora igotzen den, eta erreinu horretako biztanleek edo bertan bizi direnek En, nola transformatzen duten en zaborra beraien erreinua sortzeko. Bai, eta pixka bat ikusi daiteke ba, material horrekin en, birziklatu ondoren, berrerabili ondoren, zer lortu daitekeen, Bai, horrela pixka bat kontzientziatzeko, ba, geroz eta zaur gutxiago sortzeko, eta en, birziklatzeak ze garrantzia daukan eta, eta egin beharreko gauza badala ba, munduaren sostengurako. Bai. Orduan titiri jaien egingo dutenan pixka bat hori da bideoa ikusiko dute grabatuta dagoena jaialdian txontxongiluen bideoak baitere ere nikuskizunak ikusiko dituzte eta beraien egin beharra baipatu bezala erreinu bakoitzean bere zahorra sailkatzea da Eta honekin pixka bat, lehenengo fase edo bigarrena izango ditzateke, lehenengo taierra, irekia dana, goizeko amaiketan, igandean, izen eman behar da, baina edo nork parte hartu dezake, sei urtetik aurrerako aurrek, ba, lehenengo fase hori izango zan, proiektu guztia aurrera eman ditzateke, eta gero bigarren fasean ja ikastetxeekin sartzen geha konkretuki, ja izen eman daude, dauden, ikastetxe horiekin. Eta egingo dute prozesu berdina, baina bueno, etortzen diren egunetan, eta topiken bertan eta gero, ez, titiri jai ondoreneko fasea edo. Bai. Bueno, e, jarraituko dut edo nola eingo dut. Ez una, Bai. Bai. Vale. Ideia da, bueno, guri proiektu aldu zitzaigunean, eh, Iunek azaldu pizka fasea, helburu nagusia zan, nolabait ere aurrek ikastea, baina guk, bueno, e, argi dagoen bezala, ba, e, balio eta e, xinez garritasuna hundian baten dugu Eta baina egin nuen, nola baitere, umek e, beraien benetazko ardura izatea sortzen duten ondakinetan. Esan nahi dutez izatea gauza teoriko bat edo bideo soil bat zeinetan ikusten duten halako eh, alako zea teoriko bat, baina gero ez dute beraien egunerokotasunean txertatzen. Ez? Guna egin nuen, nolabait izatea beraiek arduratsuak, benetan arduratsuak eta beraiek sortutako e, murri, e, ondakinekin zer egin behar duten nolaitere ere bizitzea. Orduan horregatik sortu genituen junek esan e, dituen erreinuak eta nolaitere ere jolasten hasten ginen e, benetazko prozesu, prozesu bat egiteko beraie sortu dituzten ondakinekin. Orduan, eguna e, pasako da, beraiek erreinu hauek e, ikusiko dute nola beraien ondakinekin gauza zolagarriak edo ederrak, ez, nolabait ere sortzen diren, nahiz eta badagoen erreinu bat, errefusarena, eh, gero pixka bat zehaztuko duguna, ze helburua da aliketa gutxien, eh, botatzea erreinu horretan, orduan eh, aliketa, eh, ondakin gutxien eh, sortzeko. Eh. Orduan eh, joaten direnean ikastetxetara, eh, erreinuak edo instalazio hoiek ikusi eta gero, zein eta matxon txongiloek eh, daukaten ardura berezia hoien sortzean, joango dira ikastetxetara, eta gero, e, nola baitere, ikusiko dugu gure txontxongiliok, edo gure reinetuako zaindariak, gai diran sortzen duten ondakin guztia birziklatzea. Guk aurra ikusten dugu ez dirala gai izango, e, normalki, e, e, gauza asko, ondakin asko sortzen dituztelako edo sortzen ditugulako. E. Orduan, hor badago narratiba bat jarraitzen duena, eh? ez duguna ola era bat desbelatuko, baina eh, baliteke, eh? baliteke arreinutako zaindariak ez izatea kapaz ekartzen duten guztia eh? birtziklatzeko. Orduan, hor, eh? eukiko ditugu alako soberan dauden eh? ondakin guzti horiek, eta litekena da eh? bueltan joatea ikastetxetara esan nahi dute guk edo gure zaindari txontxongilok egingo dute aldutena, eh? baina gehi egizkoa badago, gerta daitekena, ba, soberan, bueltan, eraman gozaizkie, beraiek sortu dituzten ondakin hoiek e, eh, ikastetxetara, eta osartuko inateke beste fase batean, zeinetan, pentsatu beharko dugu denon artean, eh? zer egin daiteken, guk badakigu txontxongileak egiten. Eh, ondakin Orduan gerta daitekena, E, e, izango da, ba, gurekin onlineko taier batzuekin, hau da platoa hor sartzen da, da gu plato gu plato batzienetan e, ikastetxekin nola baiteko taierrak egin ditzakegu e, online edo zuzenean Orduan, behar bada, eh, behar bada, euneko laro eta emeretziko porzentaian, eh, aurra ikusten dugunez, ba, ikastetxe guztiekin, edo ikasgela pasako din ikasgela guztiekin, ba, kontaktuan jarriko gara, eta den artean pentsatuko dugu, ba, sortu duten soberako ondakin guztioiekin, eh, zedanak eh, birziklatzea eta berrarabiltzea, eta dana dauka alako e, eh, e, eh, bueno, alako ahalmen bat, baino ez gara alako e, eh, erreinuak daukate, nola baitere, ba, bat. Hortik aurrerako guztiekin, soberan dagoen guzti horrekin, ba, guk gutxien badaki egiten, orduan behar bada, e, eh, txontxongiloak egingo ditugu, beraiekin, beraiek sortutako ondakineken. Ola nola baitere egiten ditugu arduratxu, benetan arduratxu, e, eh, beraiek sortu dutenaz. Eta da pixka bat ideia, eh, proiektuarena ez argi geratzen den, edo galdera den badagoen, edo... Bai. Galdera da, edo bestela, igual, eh, jarriko du bideoa, hamar irauten du, ez? Ez dakit denak ikusita doka zuen? Eh? Digo, que pondremos el bideo para para verlo son 10 minutos, yo creo que merece la pena. Mira, mis gata aurkezten dira erreinuak, esan nahi du da topikeko gau arrun bat, zeinetan erreinuak martxan dauden eta bueno, ikusiko duzuen ba narrativa horretan, ez? Piskat aurkeztu egiten da, da hasierako puntua, hm? Mm? Eta gero hortik aurrera gertatzen da ba kontatu dugun guztia. Mariona? Ai, Gabon! Zer lan asko gaurkoan? Izu Talde pilioa pasatu da museotik. Zarautzekoak, leitzakoak, durangokoak. Konturatu nahiz bai. Zakarrontziak gur beteta daude. Bizikla pentsokoetan etan badutela nahurduan. Bai, orain txeroman behar bildutako zabor guztia. Hemen dik aldabiltza postuetan egongo dira, mm. lanean hasteko prest. Ba, urrunguan umeak etortzen didanean, erakutsi behar dugu zabor gutxiago egiten, eh? Hoxe, mm. bai, bai, karmel eta june uste dut ari direla zerbait prestatzen. Ba, eskerrak. Beno, nik orain lanean jarraitu behar dut. Agur, Mariona! Agur! Jo, hau ze martza. Ametxeetan ari nintzen! Ume bat dago! Zer? Ume bat dagoela museoan! Ume bat? Eta zer egiten du ume batek ordu hauetan museoan? Ilo dago! Ilo? Bai! Baina bere gurasoak keskatuta egongo dira! Ba noski! Bai, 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 lasai ondo dago! Ba ez dakit nola geratuko zen hemen giltzapetuta. Esan digu, txontxon begira despistatu eta konturatzeteko bakarri zegoela. Eskerrak, bokadilaren zati bageratzen zitzaion. Goseak amorratzen zegoen. Bai, bai, lasai, hemen egongo gara. Gero arte... Horein entretenitu egin behar du. Aitatxo eta matxo erantxe etorriko dira, eh? Oso kezkatuta zeuden. Mundu guztiak zure bilamentze bilan. Hoian esan dira zu ez da? E, goxua dago bokadilloa. Bai, nora otako dut hau. Ekarri neri. Lehen ere esan diot marionari. Zinba zabor egiten duzu oraingo gazteek? Baina dena abertzik latzen dugu. Bai, hori oso ondo dago. Baina baldak izu zer den obea. Zabor gutxiago egitea. Eta nola egiten da hori. Iru modu daude. E, nik badakit, nik badakit. Murriztu. Berrera bilik eta birziklatu. Ondo no esan du. Bai, oso ondo, Mariona. Murriztu berrera bile eta birziklatu. Oso erresa dira ulertzen. Adibidez, murriztu. Zabor kopurua murriztu edo gutxitzea. Hau da, behar beharrezkoak ez diren gauzak ez erabiltzea. Zu joaten zara, aitatxo eta amatxorekin erosketak egitera? Bai. Eta non ekartzen dituzu erosketak? Supermerkatukoak plastikozko poltsak ematen dizkigu. Ui! Oi, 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 Hori ez da egokia, eh? Amaia, ez aio zu oianni. Ba begira, adibidez, murriztea da, joaten zaretenean supermerkatura plastikozko boltsak eskatu beharrean norberak berea amatea. Adibidez, gaur, ura non ekarri duzu. Ara! Osondo! <laughs> oh, <laughs> Baba ba daude batzu, plastikozko boteriatxo gekatzen dituztela, etortzen diren bakoitzean. Baina norberak, bere ura, bere kantinploran ekarriko balu, ba, zaborra murriztuko genuk, eh? Nire lagun gehienek horrelako kantinploretan ekartzen dute ura. Oso ondo! Bazure lagunei esan behar diezu, oso ondo ari direla. Eta aita, eta amari, ha? Bota bronka txiki bat supermerkatuko ha, ha. Ba, Bazaborra morrizta oso errexea da. Noski erresa dela. Eta gogoratu, murrizteaz gen beste bi modu daudela zaborra gutxitzeko. Horietako bat berrera biltzea. Puf, ni gauza piloa berrera biltzen ditut. Arropak, liburuak, behin Txotxongilo batek bere bizikleta zaharra eman zidan. Ha? Eta orain dikere ura erabiltzen dut. Eta ez da puskatzen. Bai, baina konpondo egiten dut. Katea puskatzen basa jo, kate berria jarri. Pintura pizka batken kendu eskero, berriro pintatu. Gaur egun dena berria nahi izaten duzua. Eta zarra geratzen denakin, ala, zaborretara. Zuko aldu zan nahi Bai, bat zarragoa. Ta ez alditu zera biltzen, berari txikia geratzen zaizkion arropak? Batzuk bai. Ba, begira, berrera biltzen ari zara arropa horiek. Bestela, zagarron joango ziran. Eta zer gertatuko da niri txikiak elditzen zaizkidan ean. Lasai, leku asko daude usteko. Ta gero hortik, ba, gehien behar dituzten pertsona ebi altzen dizkiet, eh? Baina zaborretara bota, sekulan ez. Begira, behin hemen losan, ikeragarrizko arropa bilketegintzen egintzen errefusatu egi bidaltzeko. Negu gogorra pasatzen ari ziren errefusatua Belgradon, eta arropa gutxi zeukaten ez, hemen di Kogoratzen Mariona zin arropa bidalizitzaien? Uuu, uh, baina pilo-piloa, eh? Arropaz betetako poltsekin, izugarrizko dorreak egin zituzten. Pertsonak baina nalpuagoak. Erakutxe argazkia, Amaia. Bai, Begira zenbat arropa bidali zitzaien. Ikusten duzu? Ba, arropa guztiek egintzen. Bueno, eta arropaz gain beste gauza asko ere berrerabiltza daude. Adibidez, hostailuak, motxilak, bizikletak, uste duzuna baino gauza gehiago berrerabiltza daude. Beraz badakizu, alden neurrian berrerabili! Eta bukatzeko birtziklatu. Hori bai, hori egiten. Da? Ah, ontziak? Hori da. Papera? Urdinera. Kristala? Berdera. Organikoa? Marroira. Ta refusa? Grisera. Oso da, baina guk topiken, birtziklapenaren erreinuak ditugu. Zer da hori? Ui, ba, antzeko gauza bat. Material bakoitzeko gauzak, Erreino ez batera abatera ditugu. Plaza bertan daude. Erreinu bakoitzak ardura du bat dauka. Eta beraiek erabakitzen dute, iristen zebilen zaborrarekin zerrekin. Gaur nahikoa alan daukate. Bai. Gero badago errefusan erreinuak, baina horietaz hobe ez hitz egitea. Zabor goz ez egoten dira, eta horiei alik eta zaborri gutxi emota bartzaia. Aprobetsatu ezin diren gauzak bakarrik. Gainontzeko guztia bersiklatu. Eta zer dan birziklatu? Bagauzak aldatu beste erabilera bat emateko. Ba altzenekien edukiontzi horira botatako ontziekin zer egiten duten? Forropolarrak bai zera nola? Hmm? Bai bai bai. Ba makina berezieak izango dituzte? Baina zuk etxean dituzun gauzarak ere birziklatu ditzazkezu. Guk hemen topikeen saborra birziklatuz eskulanak erriten eta gauza ezberdinak sortzen ditugu. Txatxangiloak, arkatzak eta boligrafoa gordetzeko potoak. erakutsizuk egindako lorontziak, amaia. Bai. Zuri gustatzen zaizkizun eskulanak? Bai. Ba, imaginazio pizka batekin, gauza asko egin daitezke zaborretara botatzeragoa zen gauzekin sekretu bat kontatuko dizut, etorri, etorri, etorri. Ezan dizkizugu erreinuetako arduradunak birziklatutako materialekin eginda daude. Itz egiten dute? Hombre, izildu ere ez dira egiten. Non daude? Ui, orain erakutsiko dizkizut. Begira, hortik amaia dator. Begira, gustatzen? Bai. Ba oso egiten kakao bote bat hartu, pintatu, lurra bota, landare jarri, takitxo. Egia da erruinetako txontxongiloak birtzik latutako gauzekin eginda daudela. Baina, esan egin aldiozu. Bai, neska! Zer importa dio! Ba, sorpresa guztiak oh! entzen diozula. Oh, Ikusi daitezke. Bai, ea ba. Erreinuetako zuzendariak nariak areto nagusira, mesedez. Prest! Prest! zurekin berziklapen erreinuetako arduradunak! Aia ma txorten! Ta besteak? Hora ez dute finitu beren lana, zabor gaunitze gaur. Nai, esaten dizue zabor egiten duzuela. Eta etortzeko akaldira. Ba ez dakit, errandiet, baina ez dakit non sartu diren. E lagunak, bazatozte! Lasai, lasai, etorriko dira. Borduan zurekin hasiko gara. Mariona, eman ba. <coughs> <coughs> Papera beste inor bezala, birziklatzen aditua. Papero flexiako txapelduna. Paper eta kartoiaren erreinoaren arduraduna. Txapel! Ui, uste du zure gurasoa direla. Bai? Bai, bai, hemen gaude! Ondo da, ba! txegoaz! Tira, guazen, zure gurasoak hemen daudela. Eta beste zain, Daria? Bai, ba, beste egun batean etorri beharko duzu denak ezagutzera. Jope! Zula, zai! Hemen guateak irekita izango dituzu, nahi dusunean itzultzeko. Hori da, eta itxultzen zarenean erreinu guztietan nola lan egiten duten erakutsiko dizugu. Ah, bueno. Errefuxena hobe ezetz, hori egez dut eta ezertxo egiten. Hori bai, ez astu gauri kasitakoak, e? Eh? Morri ez berrera bilia eta bertik latu. Aizu, amaia, ze askarra den hau. Bai, esango nuke. Ba, badakizu oian, hemen aurrera badakizu zer egin zabor gutxiago egiteko, e? Eh? Tira, gozen! Agur txartan! Aio, izan untsa! Agur, agur! Ui! Un de mandi, no la coro trabajo, creo que es un vídeo que está muy bien, pensado para el público, que está pensado y la verdad es que. Que muy bien. Y bueno, pues el, como habéis dicho, lo más importante es que, claro, eh, ya solamente en el, el Titirija va a haber 33 colegios, ¿no? si no he uh -huh. si no entendido mal, 2.500, sí. 2.600 niños, lo cual ya empieza a ser pues un, un número importante. Y bueno, espero que tenga mucho éxito. ¿eh? Uh -huh. Magnífico trabajo y felicidades, uh -huh. ¿eh? Sorry, una, <laughs>